Proiektu berri batekin hasiko naiz, Bele du izena, eta, bueno, musika proiektu bat, por cierto, ez detela argitu, baina uste nahiko argi dagoela, ez? Urduri, oso urduri dago. Gaurko gure gonbidatu Izarra ez baitaki geldirik egoten sorkuntzari bide ematen dio gau eta egun, 24 orduz, ez da inbesterako, baina Twitter kontuak 24 orduz eskaini dugu honezkero, Bele musika proiektu berria zer izango da. Gaur, gehiago jakingo dugu. Eta hoxe, ja iritsi da momentua gizarteratzeko, Bele proiektua, eta, ilusio handia daukat, zuei erakusteko, eta urduri ere bai, banago, ze aldaketa handia da, eta, badakigu hemen munduan badaudela, eta espero deguna baino gertuago, buru nahiko karratua daukaten hainbat pertsona, eta, hoiei, betiko beldurra diet, sistema patriarkal honek beti erakutsi didalako, zer pentsatuko duten horretan, gehiegi zentratzen, eta, hori ezin dut saiestu. Beraz, hoxe, asko ja luzatu gabe, Bele proiektua, hortxe dezue, emaiozue maitasuna, saiatu pixkate nere, ikuspegia ulertzen, espero dut gustoko izatea, oraindik ez dago ezer kalean, baina laister oso laister aterako dira gauzatxoak, eta hori, espero dut gustatzea. Wow, Lider Nando. Hatzen olako aterrizajea Twitter bezalako sare sozial traizioneroan. Ja, ez dakit non sartu naizen egia esan, baino. Entzun duzu, Bele musika proiektu berria eskuartean duena eta aste honetan dagoeneko estreineko badakizue gaur egun bideoklipak dira, abesti bideoklip aurrerapenak, sare sozialetan oraindik ez duzuela arakatu, zeren zai zaudete, baina gaur telebista platoan zuekin Bele musikari buruz aritzeko tartea izango duguna. Aizue, nola egiten da musika beltzarena, ahotxe zuri, alderantziz, txiste txarra, ez? Azteko eta behin, ez da? Ez da lehenengo aldia, ez? Bueno, ez dakit, ez dut inoiz pentsatu nola egiten da musika beltzaria. Osea, musika beltza deitzen zaio, baina gaur egun txuri askok abesten duten musika beltza. Azkenean, kontuan hartuta, azteko roka ere musika beltza dela, osea. Komunidade afroamerikarrak kulturalki eta musikalki eman diguna gaur egun da, gaur egungo musikaren 100% Black is beltza bakizu, Ferminek beti ez, halako visionario lan hori egiten duela, edo nola ere, akaso proiektu honek bat baina gehiago harrituko du, edo etzuen esperoko, ze esango dute, baina ez ala Lier taldeko abeslari, gidari, hau eta beste jarri gauzak bere tokian, mesedez, zein da proiektu hau? Zurea propioa, zure guzta? Bai, bitu nik horren inguruan, harritzearen inguruan, buelta asko eman dizkiot, ez, kaleratu aurretik, naiz eta nik ja argi nuen horrelako zerbait egin nahi nuela, baina hori, pentsatu nuen jendea harrituko zela, xokean edo, pixkat arraro eingo zitzaiola, baina gero pentsatu nuen, benetan Lier jarraitzen duenak eta Lierren nere profila ulertzen duenak ulertu behar du, hau. Osea, nik hasieratik manifestatu bet kontzertu guztietan, roka egiten dudala, baina niri musika beltza edo bluesa, soula eta eta Lierren abesti askok daukate kutsu hori. Ez dakit abestietan horietan edo nere kantaeran edo ez dakit, baina nabari da hori hortatik edaten dudala orduan. Bele proiektua sortu da azkenean behar batetik, ez? Garaia zelako nire bizitzan horrelako musikara itzultzeko. Berriz. Izan ere, sarea berriz ere aipatzen dugu, baina arakatzen baldin baduzue, ikusiko duzue Lider Nandok bere ibilbidean ekoizpen ugari badituela, eta akaso ezagunena batzurentzako hori izango da, taldean, Lierren esperientzia, baina musika beltza aipatzen duen horretan, ez eta rockaren oinarriare izan daitekeen, edo baden, izan du, orain arte, ikusi zen ditugu, aktuazioak ere, izan duzu baita ere bokal talde bat, ez dakit, hau zer datorkizu gaztetatik, haurtzarotik, honekin jaio zinen, hau nola dator, kontu hau nola dator. Ez dakit honekin jaio, honekin jaio, ez dakit. Baina, nin txikitatik abestu dut, etxean, eta abesten nituen estiloak bai ziren musika beltzetik edo souletik. Osea, nik etxean abesten nun Whitney Houston eta Aretha Franklin, eta Janis Joplin. Janis Joplin txuria da, baina Janis Joplinek musika beltza abesten zuen.
Orduan, hoiekin beti bueltaka, eta gero etorri zitzaidan rockarekiko zaletasuna. Gehiago, 20 urte nituela edo, hasi nintzenean ere abesti propioak sortzen eta banda bat osatzen. Nik uste inertziaz izan zela, garai hartan, 2014 inguruan edo, banda bat sortzera bazindua zen, normalena Euskal Herrian garai hartan rock banda bat sortzea zelako, ez? Eta inertzia sortu zen, da inertzia horrek eraman gaitu gaur egun arte, eta rockean ni oso gustora egon naiz, baina egia da ez dela nire genero oinarrizkoena. Zer da musika beltza? Ziur bat baina gehiago esango duela, bai, Whitney Houston ezaguna zait. Eta aipatu dituzu beste autore batzuk, akaso, musika beltzarekin lotuko ez genituzkeenak, behintzat lehen kolpe horretan, musika beltzak ze izpirutu darama? Ze rebeldia ikutu? Galdera sakona da, tartea hartu arnasa. Eta... Eske musika beltza esan bezala oso zabala da, azkenean da, beltzak egite duten musika, ez? Hola, oso modu oinarrizkoan esan da. Gehiago edo zehatzago esan da litzateke Estatu Batuetako komunitate afroamerikarrak sortu eta garatu duen musika. Gaur egun, potentzia kultural den heinean, ez komunitate afroamerikarra, baizik eta Estatu Batuak orokorrean, horrek mundu guztiari eragin dio, eta tartean, beraien bagajean zegoenez, musika afroamerikarra edo komunitate afroamerikarrak sortutako generoak eta hortik deribatutako guztia, gaur egun musika beltza esaten dugunean hola oso azkar, horri buruzari gera, eta dira bluesetik hasita edo gospela, bluesa, soula, funka, horiek guztiak. Guztia azken batean nolabaiteko biziraupenarekin ere lotuta, ez? Pixka bat kultura berri baten sorkuntza, baina esklabutza egoera baten testu inguru latz batean, ez? Biziraupena bermatzeko musika, sorkuntza, ez? Askatasun hori behintzat, ez? Ahotsetik adierazia daitekeena? Bai, hala diote behintzat horrela sortu zela, ez? Gospela bezalako genero bat, azkenean, holako plantazio handitan zeuden esklabu afroamerikarrek, pixkate baditzeko eta beraien lana ahaztu ahal izateko eta zoriona nonbait bilatzeko abesten zutela eta beraien kasuan jainko bati abestu edo pixkat salbazioari abestu. Baina pixkat oso ikuspuntu hortatik, ez? Esklabuak gera eta ez dakago beste erremediorik hemen egon baino eta horrela ebaditzen gera abestuz. Musika beti da, transmisiorako tresna boteretsu bat. Gaur egun ere, esklabu gara, akaso baten batek esango digu, bai, sare sozialen esklabu gara. Ziurrenik, bai, izan daiteke, ez? Lehen aipatzen genuen Twitterren aterrizatu berri. Esklabu bagara, ze nola ikusten duzu, zagit momentua? Hombre, ni guztiz. Nik nire buruari buruz hitz egiten, esango nuke esklabu naizela. Oin arte ez dut inoiz behiratu zenbat ordu pasatzen ditudan nik egunean, ez? Tipiko esatutena mobilan behiratu zenbat ordu pasaituzun Instagramen. Ez de jakin nahi. Eta egia da, kasu honetan, Beleren proiektuarekin, ez obsesioa, baina bai nabilela oso pendiente sare sozialean momentu honetan, ze da, justo, proiektua aurkezteko topatu dudan edo gaur egun dagoen plataforma bakarra, oraindik ez naizelako kontzertuekin hasi ez ezer, orduan nire proiektu berria jendeari azaldu eta aspektu ezberdinak erakusteko modu bakarra sare sozialak dira momentu honetan, ez bada hori edabideetan eta asko eskertzen dizuet gonbidatzea eta elkarrizketak egitea horrela ere azaltzen dudalako proiektua, baina bestela sare sozialak dira. Eta orduan oso pendiente nabil, jendea jarraitzen duen, jarraitzaileak igotzen ari dira, ze ondo, eta gero baina hori normala da, ezta? Gauza txarra berez ez da, egia da, eureka ere bilatzea gauza hauetan esperientziarekin etortzen dela. Edo nola ere, gaur egun musika ekoizteko, musikaz bizitzeko, bideo hori jorratzeko, sare sozialak eta batez ere plataforma digitalak beharrezkoak dira, ez garai bateko diskoak atzan geratu dira, ziur bat baina gehiago, etxean dituela, biniloak berriz ere modan jartzen ari dira, baina diskoak, CD-ak, bakoitzak akaso aukiko du bere kolekziotxoa, baina gaur egun Spotify, YouTube bera, eta bestelako sare sozialak, ziur naiz, zure proiektuaren berri Twitter bidez izango zuela bat baina gehiago horren berri,
Sare sozialetan ze nola ikusten duzu, ze puntutan dago musika ekoizpena? Osasuntsu dago, ez dakit, ze nola neurtuko zenuke? Hasi gaitezke, edo behintzat horretan kokatu genezak. Euskal Herriko musika ekoizpena nola ikusten duzu? Hor nun kokatzen duzu, bele musikaren jaiotza berri hau, erditze hau, beste hitz batzutan esan da. Esango nuke pandemiak aldaketa handia eragin duela musika nola ekoitzi horretan, ez? Eta ondorioz musika generoa ere, nik uste hortik aldatu dela baita ere horrek eragin da. Leno, eta hori ere ikaltzen ari zen jada, baina pandemiak eman dio guztizko nire ustez krisi bat horri, jendea lokaletan elkartzen zen, sortzeko, ez? Lokalea zindoa zen, da lokalean insonorizazioekin altzen un soinua, zarata atea, ez? Orduan zarata horretatik ateatzen zen musika zaratatxua, ere bai. Gaur egun pandemiak eraginda, eta beste hainbat faktorek eraginda bai, teknologiaren aurrerapenak eta bar, eta pixkat musika baliabideen demokratizazioa, beste gauza askoren demokratizazioa bezala, horrek eragindu edo nork bere logelan musika ekoitzea izatea, baina zure logelan ezin dezu zarata egin. Normalean ez bazea baserri batean bizi. Orduan sortu da horren ondorioz beste musika mota bat, pixkat alde batetik ez zain zaratatxua, pixkat monotonoagoa esango nuke baita ere, dinamika aldetik lauagoa dena, eta gero ere pixkat low-fira bidean, low-fia da pixkat kalidade gutxiagokoa, ze azken finean zuk zure etxean dituzun erremientekin sortzen duzun zerbait da, eta hori pixkat lehen lerrora ekarri da, low-fi hori edo soinu kalidade bajuagoko musika hori. Eta hori guztian nola ikusten duzuzuk? Paradigma aldaketa bat da, eta nik uste zerbait erakutsi badit esperientzia, ezakit musikan daramadan esperientziak da, datorren berri guztiari ez diozula hasieratik begitxarrez begiratu behar, ez? Inertzia hori dalako, ez? Azkenean, inertzia beti da, aldaketen aurrean, oso reakzionarioa geha, eske oso. Saiatze geha ez izaten, baina geha, gustatzen zaigu dagona, eta ekartzen didaten berri hau ze hostia da, ez? Orduan, nik ikasi dudana da, saiatzen naiz, muturra ez okertzen gauza, berriak entzuten ditudanean, eta saiatzen naiz zulertzen. Behin ja saiatuta gero, ez da zaizki gauza batzu gustatzen, nahi adibidez, bedroom pop deitzen dioten hori dela, logelan ekoitzitako kalidade bajuko soinuarekin egindako pop super buen roller hori, ez zait gustatzen. Saiatu naiz. Iruditu zait, esaldi horren bukaeran hori zetorrela. Ez zait gustatzen, baina behintzat saiatu naiz. Reggaetoiakin adibidez, zeukidet beste prozesu bat, ez zitzaidan gustatzen orain gustatzen zait. Ez gehiegi, baina gustatzen zait. Ez da, nire genero izarra, baina gustatzen zait, disfrutatzen dut. Pixka bat eskuindarra gara, beraz, musika gusto aldaketa horien atarian. Eta danean. Danean, bai. Eta Euskal Herrian, nik eta gehiago zaurrak. Oso, titular interesgarriak ere zaizkigu botatzen gaur, bele musikaren proiektuaren... Eskuindarra zuk esan duzu, nik ez dut esan. Hor trampa egitera ninduan eta titular bat jarri nahi nion bere hautan, baimeni gabe. Hala ere interesgarri iruditzen zait, Ari Mutur hau, ze egia da, belaunaldi batzuk nolabaiteko nostalgian kokatuta segitzen dutela, aste honetan Agnostic Front bat ikusi dugu Gasteizen, eta ze belaunaldi ez, ze adin zijoan halako kontzertuak zuzenean ikustera. Oraindik ere mantentzen nolabaiteko ez, zirkuito edo ohitura batzuk, baina hor badago izugarrizko aldaketa, arrakala handi bat badago, eta batzutan zaila da musika ekoizpen berri hori ere pista jarraitzea. Hau puntu interesgarria da. Edo nola ere, pixka bat euskal ekoizpenak, modu profesionalean ekoitzetako ekoizpenak, ze puntutan daude? Zainduta zaudete, zainduta zaude, ikusten duzu aukera, musikaz bizitzeko, galdera neko sinpleak dirudite, baina atzean komplikazio handia dukatenak, ezta? Azteko, musika panorama orokorrean Euskal Herrian nik uste sano dagoela, eta sano esan nahi dut askotariko musika sortzen ari dela, hau da, sormen aldetik, nire ustez, sano dago, eske, osasuntxu dago, hala ere, paradigma aldaketak gertatzen ari dira, etengabe, eta badaude inertzia batzuk niri adibidez ez zaizkitenak asko gustatzen, adibidez
euskararekiko nik uste galtzen ari dela pixka bat irmotasun hori adibidez lausoagoak era hizkuntza erabileran, eta orokorran ez du horren beste axola, ez, gaur egun hizkuntzak. Baina zer diozu, bestelako hizkuntzak erabiltzen direlako, edo eta euskara bera ere mix bat bilakatu delako, zer daukagu ezagit chill mafia bat, edo korronte horiek nahiko esan genezake underground hizkuntza manejatzen dutenak, hortik ikusten duzu esate baterako? Bai, bietatik, ez? Badaudelako gero eta talde gehiago, gazteleraz edo inglesez abestu dutenak, eta badagolako baita ere hizkuntza bera abestien barruan, uste dudalako ez dagoela horren zaindua, eta gainera ez zaintze horren aldarrikapena egiten dela, ez? Hau delako gaur egun kalean hitz egiten dena, eta bai, nik neuk ere dana euskainolez hitz egiten dut. Osa, ni euskainolez bizi naiz. Baina nik adibidez ulertzen dudana sormenarekiko nik erantzukizun bat daukadala sentitzen dut, eta horregatik egiten dut euskeraz, eta horregatik saiatzen naiz errepasatzen sortzen dudana, akatsak egongo dira, ziur, baina saiatzen naiz pixkat zuzena izaten, eta dana euskeraz egiten, printzipioz. Orduan, alde hortatik, badaude gozatzuk eskatzen nautenak, baino bestela, iruditzen zait euskal sorkuntza nahiko momentu osasuntsu batean dagoela, ideia eta bolada eta olatu berriak eusten ari dela eta eraberritzen, ez dagoela estankatuta, iruditzen zait, proposamen berri eta interesgarri asko daudela. Beste gauza bada, industria. Industria, mierda da. Berez ezagun, industria zariarenean defini dezagun, aipatu duzu proposamen interesgarriak daude, zeintzuk izan daitezke? Zeintzuk dira proposamen interesgarriak momentu honetan mailean bele musikarekin batera? Bai, Chill Mafia berak ja baditu urte batzuk eta agertu zenean interesgarri iruditu zitzaidan, proposamen edo revulsibo bezala, gaur egun, pixkat estela hortatik jarraituta, J. Martina, Mirua, ez dakitolako talde elektroniko eta euskaldunak esan detenean euskeraz egiten dutela, ez dakit interesgarriak iruditzen zaizkit, gero badago rock garajeroaren beste berpiste bat, ez, Txopet, Thatchers eta guzti hauekin, baita interesgarri iruditzen zaidana, folkera, itzulera bat, ez dakit ibilbedirekin, ez dakit, badaude gauza ezberdinak eta askotarikoak, eta hori bai iruditzen zait positiboa dela. Eta gaztea, jende gaztea berriz ere ikusten nahi naiz. Garai baten esaten nun lokaletan ja, gure lokaletan biratzen nun da danak, 30 urtetik gorako jendea, esaten nun zegertatzen da, eta oain ikusten ari naiz 20 urte inguruko jende xentit, proiektu berriekin da. Industria mierda bat da, diozunean? Azaldu iguzu, garatu ezazu mesez? Gauza bat dela, zuk sorkuntza egitea zure etxean eta irratietara eta sare sozialetara bidaltzea edo hortik proiektatzea zure musika, eta beste gauza da, musika hori exekutatu alizateko, kontzertuak nola lotzen diren, zeren dependentzia handia dakagun, da management enpresena, eta bar, zuk bakarrik zure bidea urratzea oso zaila da, ez dizute kasu askorik egiten, da behar dezu aterki hori, baina aterki horietako panorama ez zaitu iruditzen oso garbia denik, oso industria kutsatua da, inertzia oso vertikalak daude, ez oso opakoa da, ez da gardena, ez dakit, asko. Bai, eta talde askok izaten dituzten kontu hauek, pantalla horrean esaten ez dituztenak, baina horre izaten diren sufrikario ezberdinak, eta toki guztietan bezalaxe, horre pentsatzen du garapen baten beharra ere izango dela, gardentasun kontuei dagokienean, eta zaintza kontuei dagokienean baita ere, badirudi holtza gainean aritzen denak, guztia abantailaz betea dagoela, eta ez da hola izaten, ez da? Ez guzti izan, hala da. Gaixorik egon da jo behar izatea, egun aldere bestuak, azken momentuko arazoak edo hitzartu gabeko kontuak horiek izaten dira. Edo nola ere, gaur, plato honetan dugun senyorak bere proiektua aurkeztu nahi digu eta hori izango da pixka bat elkarrezketaren amaieran galdetu nahi dizuguna. Bele musika, zer da dakarzuna? Azaldu iguzu, jakin mina piztu jozu hor bestaldean ikusten entzuten ari zaigunari. Nik neuk ere ez dakit nola deskribatu. Ondo hasi gara. Bideo horretan, hasieran jarri zuten zatitxo horretan, bideo bat atera nuen pixkat, jendeari azaldu nahian zer zetorren, eta hala ere nik uste zaila egin zitzaidala azaltzea.
esan bezala, ni musika beltzetik nator, musika beltza esan nahian, bluesa, soula, funk, R&B, eta bar. Eta orduan, hasi nintzen ni, gertatu zena zen, kuarentenan, etxean geundenian, ni hasi nintzen, berez lierrerako izan zitezken musika edo melodia berriak sortzen. Eta sortzen zitzaidan guztia zen beste kutsu batekoa. Osea, ez zan rockeroa, zan oso R&B, ez dakit oso soula, lasaiagoa, pausatuagoa, ahotsaren giro gehiagorekin, ez oso amorratua, beste zerbait. Eta esan nuen jo, ni ja beste fase baten nago, eta honekin ez dut esan lierrutziko duanik, Ez, baina zure arima beltza esan dezagun, etxeratze garai horretan, elikatzen aritu zinen, behar hori senditzen zenuelako, ez? Bai. Orduan, utzi nuen pasatzen ze, gero Lierrekin oso buru belarri bili ginen, da lanarekin, da beste bizitzako fronte guztiekin. Eta aurten, urtarrian jada, banituen hainbat audio nota abesti desentekin, eta sanion Lierreko gitarra joleari etxarri berak daukala soinu estudioa, estudioa. Eta sanion, guazen geratzera eta hasiko gera abesti hauek lantzen, zeiru itzen zaizu, eta beha esan zidan, benga, ados, apostu ingo dugu honegatik. Eta orduan hasi ginen pixkanaka abestiak sortzen, eta egi esateko, nahiko popurri handia sortu behar. Osea, badago pop, hola, dantzagarri, tipo Michael Jacksonen pop, holako zehose, badago dancehalla, badago R&B, oso musika, hori, 80-2000 urteko R&B, oso afroamerikarra, soula ere, oso dago. Eska denetik baino, danek daukatean komunean musika beltza dela. Eta gero ere, ekoizpenerako elementuak erabili ditugunean, ez tegula musika tradizional edo instrumentu tradizionaletara jo. Egin dugu pixkat mix bat. Gitarra, bajua eta bar, bai dira tradizionalak, baina gero sintetizadorea sartu ditugu, ahotsean, lekure batean efekturen bat ere sartu dugu, harmonizadoreak, autotune pixkat. Pixka bat bakarrik. Efektu bezala, ez errekurtso, ez zuzenketa bezala, bizik eta efektu bezala. Horako gauzak, ez? Gogoa sartu zen gara, pixkat libreak izan gara. Bai, eta hau azaltzen ari zinela, nire ere gogoak sortu zaizkit, ez bakarrik aste honetako lehen aurrerapenari dagokionean, baizik eta datozren guztiari begira, bele musika, badakizue, sare sozialetan harakatu, bertan aurkituko duzuelako dagoeneko, azken mezutxo bat, ze nahiko zenioke esan, hor bestaldean dagoenari, bele musikari dagokionean, haratago, zure da hitza. Bueno, bideoan esan dudana baita ere, saiatzeko ulertzen nire pedrada, dala aldaketatxo bat dela, izango dela aldaketatxo bat, lier asko gustatzen bat zaizu, nik uste hau ere gustatuko zaizula, burua nahiko irekia balin badezu musika berrietara eta proposamen berrietara, nik uste ulertuko dezula, egin dudana. Egin duguna, ze azkenean proiektuaren aurpegian ni naiz, baino jende asko dago atzetik eta mimo handiz egin dugun lan bat da. Benetan barrutik ateratako zerbait eta ez gaur egungo tendentzia jarraitu nahian, saiatu gera barrutik ateratzen zaigun hori egiten. Eta, laizter aurreaxeo kontzertuak iritsiko direla, baina pazientzia ukitzeko, haindik abesti batzuk ateratzen jungo dela pixkanak. Eta bixet? Tizio, bele musika. Aste honetako kolpez kolpeko izartxoa zainduko duguna eta jarripen emango duguna, noski baietz, eta horixe, zuekin bele musika.